Jarraian, ikasleei eskatzen zaizkien gaitasun digitalen inguruan hainbat eta hainbat jarduera planteatzen dira. 5 edo 6 jarduera bakoitzak gaitasun ezberdin bat lantzeko. Hortaz, goazen ikustera pantaila partekatuz zer eta nola lantzen dugun. Lehendabizi, informazioa bilatzeko jarduera bat planteatzen dugu. Hortarako, nire moduloari dagokionez, lehen aipatutako ariketa hau izango dute informazioa modu eraginkor batean bilatu ahal izateko. Egindako ariketa hau ebaluatzeko zeharkako konpetentzien errubrika bat badaukagu. Non, gaitasun digitalen itemari dagokionez, informazioaren trataera kontutan hartuko dugu. Horrela, beraiek erabilitako bilatzaile ezberdinak, hauen kalitateak eta kontrastaturiko informazioa den edo ez jakingo dugu. Hau guztia, nola ez, webgrafian jasota geldituko litzateke. Jarduera hau, 13. astean beteko litzateke, osteguneko lehendabiziko 2 ordu hauetan. Honetaz gain, astero ikusiko da ikasleek beraien saioak itxi eta irekitzen dituzten. Hortarako, beraien ordenagailu portatileak ikusiko dira, astero ordu ezberdin batean. Lehendabiziko aste honetan, ostela, lehendabiziko orduan izango litzateke, 2. astean edo 13. astean, erronkako 2. astean, asteartean lehendabiziko orduan, hurrengoan asteleheneko lehendabiziko orduan, eta gero berriz ere erronkarekoan azkenengo egunean errepasatuko da beraien saioak itxita dituzten edo irekita uzten dituzten. Hau ebaluatzeko, baita ere item bat badaukagu segurtasunari dagokion, non ea beraien gailu elektronikoak modu seguru batean ixten dituzten edo ez ikusteko. Hurrengo jardueran edukien sortzeari dagokionez. Hemen, aipatu den bezala, gaitasun digitalen barruan eduki konplexuak sortzeko itema izan arren, erronka bakoitzean eskatzen den produkturekiko bere errubrika propioa sortzen da. Kasu honetan, hemen ditugu bere lorpen adierazleak. Diseinu hori dagokionez, hartzen ditugun itemak alde batetik, sormena originaltasuna eta erakargarritasuna bestetik, eta eduki teorikoi dagokien lotura bestetik. Guzti hauek, lehen aipatu bezala, Teamsean igo behar dituzte beraien bideoak guk ikus ditzagun. Honetarako, aipatutako denbora ere utziko da. Kasu honetan, aipatu den bezala, egun bat utziko litzateke bideoak grabatzeko, eta beste egun bat utziko litzateke bideo hori editatzeko. Hemen bukatuko ez balitz, aurrerago egin beharko lukete. Ematen zaien erabileraren inguruan hausnarketa egiteko, planteatzen den jarduera Black Mirrorren 3. denboraldiko 3. kapitulua ikustea izango litzateke. Hau ikusteko ordu bete izango lukete eta hurrengo ordu betean hausnarketa bat egiteko eskatuko zaie. Nire ibilbidean jasko dutena. Nire ibilbidean idatziz eskuz idatzi beharko lukete. Hau zuzentzeko ondorengo errubrika hau sortu da. Non beraien jardueraren inguruko hausnarketa horretan zenbat sakontzen duten ikusiko delarik. Amaitzeko izan ditzaketen arazoen aurrean konponbideak lortzeko kasu horretan egindako jarduera da bideoa igotzea. Horretan, aipatu dugun bezala, Teamsek baldintza batzuk jartzen ditu, eta baldintza horiek bete behar dira. Hortaz, ikasleek modu hori bilatu behar dute, modu egoki hori bilatu behar dute, guk bideoak ikus ditzagun. Ikus daiteken bezala, ikasleek badaukate modu ezberdinak hau egiteko. Eta hori da baliatzen duguna. Ikasle bakoitzak bere bidea bilatu dezala eskatzen zaien lan hori egiteko. Hortarako, lehen aipatu dugun errubrika ere kontutan hartuko genuke. Non arazoen ebazpenari dagokion itema ere sartuta egongo litzatekeen. Hau noiz burutuko den erronka aurkezpenean esaten ze noizko igo behar dituzten bideoak eta ordurako egitea eskatzen zaie.